Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Mikel Altzuart Baztango abeltzaina eta Kristina Aixa konfineko kidea izango ditugu hemen gurekin. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziaseko titularra, osasunak San Adrian itxi eta mugikortasun mugatua duten nafarrak dagoeneko 17.000 direla da. Argazkiaren bidez aldiz, 80 dardara baino gehiago izan direla nabarmentzen du, azken 16 urteetako seismo indartsuenaren ondoren. Horretaz gain, Esparza eztabaidatik irainera pasa dela aipatzen du, eta Altzorrizi makarra deitu diola. Bestalde, Javier Konde, boto zuri batengatik, pilota federazioko lehendakari izendatu dutela ere jasotzen du Notiziasek azalean. Pilotarekin jarraituz, Baiko enpresako arduradunak kaleratzeak ukatu egin dituela azpimarratzen du. Azkenik, amaitzeko, langile publikoentzako soldata igoerei bidea ireki dietela jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra Ayuso Madril ixteko prestatzen dela da, baina hilaren agindua errekurrituko duela esan duela. Argazkian, jarraituko duen 300 seismoko olatua nabarmentzen du, eta 4,5 graduko lurrikara 1903tik magnitude handieneko bigarrena izan dela ere aipatzen du. Lurrikararekin jarraituz, Lizoain ibarreko 300 bizilagunek dardaraka hilabete daramatela dio, eta Iruñeko eraikin altuenetan insomnio goizaldea suposatu zuela. Bukatzeko, San Adrianek Nafarroako udalerri itxien zerrendarekin bat egin duela azpimarratzen du azal honek. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak Zabaian hilabete honetako bigarren presoa hildela jasotzen du, urteko 4. Argazkia aldiz Viggo Mortensen zinemagileari eskaintzen dio. Horretaz gain, AHTek eta Iberdrolak Urkulluk eskatzen dituen Europar Batasuneko funtsen erdiak gehitzen dituztela jakinarazten du Garak. COVID-19 harira, Nafarroak airea hartu eta Gipuzkoak kasu gehiago erregistratu dituela aipatzen du. Kiroletan, bestalde, Baikoko pilotariak eskupilotako lehen grebarako prest direla azpimarratzen du. Eta azkenik, Hego Kaukasoko egoerari buruz, Artxajeko parlamentuko lehendakariak esandakoak nabarmentzen ditu. Hau da, ez dutela inoiz horrelako gerrarik izan. Berria ikusiko dugu orain. Titularra Zabaiako espetxean preso bat hildela da, aurten zendu den 4. Argazkian, lurra dardarka ibili dela azpimarratzen du. Horretaz gain, Elak adegik metalgintzan proposatu duen ituna onartu egin duela jakinarazten du. Baita COVID-19arekin Nafarroak hegoaldeko beste herrialdeen tasak bikoizten dituela ere. Bestalde, Baikok bere jarrera defendatu duela aipatzen du, eta pilotariek mobilizazioak egingo dituztela. Gainera, Europar Batasunak Londresi jarrera aldatzeko hilabeteko epea eman diola nabarmentzen du. Eta azkenik, Kaledonia Berriaren bigarren aukeraz mintzo da. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Albiste nagusia, Nafarroan langabezia 2,12 jaitsi dela da. Gainera, bardoetako finalistak gaur zehaztuko direla jakinarazten du. Eta azkenik, Osasun Departamentuak San Adrian konfinatuko duela nabarmentzen du. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara. Zitzurren, udako kanpainako 10 erosketa bonoen zenbaki sarituak atera dituzte, eta udalaren webgunean ikus daitezke. Horretaz gain, jakinarazi dutenez, Zizurko udal artxiboren digitalizazioak jada 1,5 milioi iritsi dira, eta lan horrekin jarraitzeko asmoa dute. Atarrabian bestalde, gaur izango da azken eguna euskarazko udalekuetan parte hartu dutenentzat dirulaguntzak eskatzeko, baita gazte antzerki tailerrean izen emateko ere. Antzerki tailer hauek 12 eta 17 urte bitarteko gazteei zuzenduta daude, eta euskarazko taldea urriaren 14tik otsailaren 17 bitarte elkartuko da asteazkenetan 6etatik 8etara Atarrabiako gaztelekuan. Izen ematea ere gaztelekuan bertan egin behar da, eta musutruk izanen da.
Bestalde, aurten ez direla jaiak ospatuko azpimarratu nahi dute udaletik. Eta horretarako, online ere irakur daitekeen adierazpen bateratua kaleratuko dute udal talde desberdinek. Gai aldatuz, hiri mugikortasun iraunkorreko planaren hasierako onarpenaren ondoren, jendaurrean jarri eta alegazioak aurkezteko epea zabaldu dute, urriaren 30 arte. Atarrabiako hiri mugikortasun iraunkorreko planaren helburua mugikortasun eta hirigintza jasangarriak sustatzea da. Herritarren desplazamendu beharrak murrizteko eta garraio publikoaren erabilera eta eraginkortasuna errazteko. Erabilera publikoko espazio libreen, bideen, eraikinen, lokalen eta garraio bideen irisgarritasuna hobetzea da helburuetakoa. Agendari dagokionez, gaur zurginaren ipuina haurrentzako antzerki emanaldia egonen da arratsaldeko 6etan kulturetxeko antzokian. Eta igandean arratsaldeko 8etan egingo zen Desmontando a Shakespeare ikuskizuna azkenean bertan behera utzi dutela jakinarazi dute. Iruñarekin bukatuko dugu. Hiriko adinekoen ongizatea hobetu eta haien beharrekin bat datozen zerbitzuak eskaintzeko asmoz, Iruñeko udalak galdetegi publiko bat abiatu du herritarren sektore horren iritziak, iradokizunak eta ideiak ezagutze aldera. Galdetegi erraz bat da, edozen gaiutatik erantzuteko modukoa, eta halaber 75 urtetik gorakoek aukera izanen dute, esaterako, udalari jakinarazteko COVID-19ak eragindako egoerak nolako eragina izaten ari den haiengan. Besteak beste, egin nahiko lituzketen aisialdi jardueren inguruan galdetu eta eskatuko zaie iradokizunak egin ditzatela haien intereseko gaiei buruz, udalak egiten duen eskaintzan txertatze aldera. Inkesta egiten duten guztiek edapen zerrenda batera sartzeko aukera izanen dute, eta haren bidez, haien interesekoak izan daitezkeen jarduerak edo albisteak telefono mugikorretara helaraziko zaizkie. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek.
Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, giro makur eta ezatsegina espero dugu. Mendebaldeko haize zakarra izango da, batez ere kostaldetik gertu eta azken orduetan, eta euri ugari egingo du. Goizean euri dezente espero da. Arratsaldean giroa apur bat lasaituko da, baina iluntzetik aurrera berriz ere ia etengabe egingo du euria. Temperatura maksimoek behera egingo dute, eta horrekin batera baita elur mailak ere. Egunaren bigarren partean 1400–1500 metro inguruan egon daiteke. Denboraleak itsasoan izango du eragina eta olatuek 5 metroak gaindituko dituzte azken orduetan. Bihar, denboraleak jarraipena izango du, bai lurrean eta baita itsasoan ere. Egunaren lehen zatian espero dugu egoerarik makurrena. Ia etengabe egingo du euria, zaparrada mardulak botako ditu eta haizea bereziki zakar ibiliko da. Haize ufadek 100 km/h abiadura gaindi dezakete, bereziki kostaldean. Arratsaldean, prezipitazioa urriagoa izango da barnealdean. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero, eta beroenak 12 eta 17 gradu artean ibiliko dira. Itsasoan 7 metro inguruko olatuak izan daitezke. Bukatzeko, igandean ere egoera ezatsegin xamarra izango da. Haizeak indar apur bat galduko du, baina oraindik ere nabarituko da. Zaparradak espero dira, batez ere Kantauri isurialdean. Hegoaldean askoz gutxiago bustitzea espero da, eta temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itsaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan.
Goazen gaurko efemeridekin. 1869ko urriaren 2 Mahatma Gandhi jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1961 Andoni Egaña euskal bertsolaria jaio zen. 9 urte beranduago, 1970ko urriaren 2 Maribel Verdú, Espainiar aktorea, jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez duela 11 urte, 2009an, Somaliar piratek alakrana euskal arrainontzia bahitu zuten Indiako ozeanoan. Orain Mikel Altzuart, Baztango abeltzaina dugu mengurekin, bera Ur eta Lur saioan agertu zen, martxoan, COVID-aren inguruko ikuspuntu bat azaltzen. Kaixo, Mikel. Kaixo, egunon. Torri zara pixka bat, komentatzera, ea berdin pentsatzen jarraitzen duzun, edo zer gertatu den hilabete hauetan? Aldatu da nolabait zure ikuspuntua? Bai, egia erran Ur eta Lurren elkarrezketa bat egin genuen, batez ere nire jarduerari buruz, eta ordurako ja, bueno, aipatu nion elkarrizketatzaileari, neure ustez, egoera hau ez zetorrela naturalezatik gaizki portatu garelakoz, animaliek kutsatzen gaituztelakoz eta pandemiak sortzen direlakoz, baizik eta esan nion, hemen bertze zerbait zegoela atzean, gizakiek sorturiko egoera bat zela, eta martxoan hori erran bali manuen, honek ze ondorio zekartzan, maila guzietan, hau ez delakoz krisi sanitario baten sorrera, baizik eta mundu mailan sortu nahi zelakoz geopolitikoki aldaketa bortitz bat, ez? Eta informatzen segitu dugu, bilatzen medio ofizialetatik kanpoko informazioa, zedion ikusi dugu medio ofizialek segitzen diotela eredu bati, bersio bakarra nagusitzen nahi da, eta ikusten dugu badagola informazio nahikoa ikusteko hau ez dela horrela, ez? Eta ni konbikzio personaletik hasi nola funtzionatzen duen munduko osasun erakundeak, eta nola funtzionatzen duten estatu gehienetako gobernuek, eta nola jokatu duten, ondoreztatzen duzu ze helburu zituen plan horrek, ez? Orduan erran nuen farmazeutikek ze monstruoa sortu dugun, ez? Eta hori elikatzeko sistema bat dagoela, batez ere munduko osasun erakundea finantziazio pribatua sartu zelarik, ez? Eta hori izan zen 20. mende bukaeran, ez? Orduan, hor lehenik aipatu behar da, eman zuten bertsioa izan zen Txinan sortu zela virus bat, saguzarrengandik, pagolinengandik, ez dakit nondik gizakitara pasatu zela, eta berehala sumatu nuen hartu nion usaia, hau zela bertze pandemia saiakera bat, munduko osasun erakundea berak ere pandemiaren definizioa aldatu zuen, lehenago pandemiak ziren milioika jende hiltzen zirelarik deklaratzen ziren, orain edapenari kasu aldatu zuten, eta orduan nahikoa da epidemia bat herrialdetan zabaltzea eta pandemia deitzeko. Beraz, definizio horrekin urteroko gripea pandemia bat izango litzateke, orduan urtero pandemia baten egoeran egongo ginateke, komunikabidek lagunduko baliote nahi den relato hori, nahi den kontakizun hori. Eta gero ikusten duzu, mundu osasun erakundearen atzean dauden botoreguneak, baita ere mundua dominatzen duten boteregunekin estuki lotuta daudela. Eta hor dauden munduko jende aberatsenek, dituzten fundazioek eta dagoen makineria guztiak gai dela eta intzutzen ere 21. mendean, hau nire ustez pandemiak eta virusak ekarriko zizkiguten pandemia horiek
iragartzen aritu ziren, ez? Iragarpena lehenbiziko 2002an esan zuten hegaztien gripeak sortuko zuela, ez zuen sortu, 2008an, 2009an ere gripea izan zen, eta ikusi zuten hor sortu zituztela antiviralak eta txertoak, eta negozio bat egin zutela, eta ikusi duguna da, segitu dutela ikerketa batzuk hain zuzen ere, eta hemen erran behar da, Wuhaneko merkatutik etzela saguzarretik heldu, baizik eta Wuhanen badagola laborategi militar bat, ez? Horren ikusi da, aspalditikan ari direla virus desberdinekin lanean, hain zuzen ere animalien tejiduetatik gizakien tejiduetara pasatuz, eta hori ikertzen, ez? Hori deitzen zaio ganantzia de funtziones, edo funtzioen irabazia, ez? Eta orduan ikusi du ikerketa bat zaudela koronavirusan hasi zena Ipar Karolinako laborategi militarrean, eta laborategi militarren lana zer da, industria armamentistikoak armak egiten ditu gerrak sortzeko, eta armen industria oso potentea da, munduko potentenetako bat, armak sortzen dira eta gerrak sortzen dira horrekin, ekonomiak segitzen du, ekonomiak herrialdea suntsitzen dira, eta gero bankoak arduratzen dira, eta interes ekonomiko pribatuek beren ekonomia sortzen dute herrialde horietan, ez? Eta berdin industria farmazeutikoa, ez? Orduan, laborategi militar horietan, Bigarren Gerra Mundial, Gerra Hotzetikan ikertzen ari dira, eta egiten dira kultiboak, germen desberdinak, eta estudiatzen dutena da, kalte egin dezaion, bertze modu batez, armek egiten ez duten modu batez, eta ikusi genuen ikerketa hori, koronavirusen ikerketa hori, nola Estatu Batuetan moztu zuten, zekarken arrisku ez, ahots daude ikerketa horiek gelditu behar dira, baina bapatean agertu zen Wuhaneko laborategi militarrean, ez? Eta 2020an sortu da egoera hori. Hain zuzen ere sortzen da Txinan, eta Txina jartzen dute mundu osoan, munduko osasun erakundeak esaten du haien eredua segitu behar dugula, eta orden sortzen dira maskarillak eta zer egin behar dugun, eta sortzen da diseinatua zagoen aislamentua. Aislamentua da jendea isolatzea, eta medizinan beti isolatu dira jende gaixoak. Baina horregatik deitu zioten konfinamentua, eta konfinamentua da hitz terminologia militarra. Eta jende gaixoa isolatu beharrean, beti egin izan den bezala medizinan, jende sanoa isolatu gintuzten, ez? Delako mehatxu horrekin, eta gero ikusi genuen zenbait herrialdetan, gaixotasuna definitu zen bezala, COVID-19 kalteak sortzen naizela, beste batzuetan ez horren beste, eta hemen beldurra nagusitu zen, eta konfinamendu bat eman zen, baina guzti guretako erantzuten diolakoz diseinu bat ikusi genuen, ez zela bakarrik kalte sanitarioa lortu nahi, baizik eta hemen herrialde batzuen ekonomia suntsitzera doaien plangintza bat zegoela, ez? Eta gurituko zaigu parterik txarrena, ez? Orduan, zer behar izan dute horretarako? Martxoko krisia hori pasatu ezkero eta beldur hori, eta ez baldin bazen, esaten zuten bezala, ez baldin bazen konfinamendu eman asko hildako gehiago izanen giela, tabar, hori oso zalantzagarria da, hala izango zen edo ez, beraiek hala esaten dute, baina gero ikasi zuten berez epidemia pasatu zenean, zeren maiatzean esan daiteke, maiatzean ja bukatu zela, ja hildakorik ez zegoelakoz, beraz, nola uler daiteke pandemia bat hildakorik ez dagoenean, baina gero udan ikusi zen, batez ere Estatu Espainiarrean, hasi zirela berriz, abuztu aldera, batez ere, PCR-en sistemakin, eta guk beti ikusi izan dugu PCR-en diagnostikorako balio ez den sistema bat da, hain zuzen ere test horiek inespezifikoak dira, ez dute adierazten SARS-CoV-2 delako virus hori dagola,
Material genetikoa dagoela adierazten dute, inespezifikoak dira, eta gainera ez dira adierazgarriak birus infekziosoaren adierazgarriak. Orden, sinetsi dugu politikoek barne, gizarteak barne, PCR positiboak gaixo zaudela, eta ez da egia, ez zaude gaixo, PCR positiboak aterako dira aleatorioki, material genetikoa dagoelako gure gorputzean, gu zelula, milioika zelulaz osatua gara, baina milioika zelula horiek material genetikoa dute, aparte milioika mikrobio ditugu, edo bilioika, eta horiek dira bakteriak eta virusak. Eta geroz, baita ere zalantzan dago, egiazki zalantzan dago, virus horiek, gure parte diren virus horiek, munduaren parte diren virus horiek, material genetikoa diren besterik gabe, zeren, bakteriak badakigu bizidunak direla, onddoak biziduna direla, parasito dena, eta badakigu zenbait kasutan, kanpotik heldu balin badira, gertatzen balin bada kontestu horren batean, gorputz batean arazoak sortzen aldituztela. Baina virusa material genetikoa dira, ez dute bizirik. Material genetikoa ARN edo ADN-a, lipidoa eta proteina. Beraz ez dute bizirik, toki guztietan daude. Eta, honekin erran nahi dut, test honekin sinetsi dugu, baina testa honek, eta nik ez dut hau esaten duten hau, da profesional askok esaten dutena, mediko askok, edo biologo askok, edo biokimiko, biologo molekularrek, eta esaten dutena. Eta munduko osasun erakundia berak ere adierazten zuena, ez zela test bat esan ziezakena SARS-CoV-2 daukazunik. Horrekin eraikitzen den relato guzia, fokoak, kontagiatuak, eta bakarrik zentzua du gizarte bat kolapsatua edukitzeko eta pentsatzeko hor dagoela virusa, virusak beti daude, gurekin, naturalizan, munduan, gu baino lehenago, gu plurizelulara gaude, material genetikoa gu baino lehenago, animale unizelularrak bizia itxasotik dator, nahi dut, absurdo batekin, izan behar da fede gehiago virusan, erlijioan baino, hau da, sinetsi behar dugu, eta ikusten dugu, benetako plaga azkenean PCR-en testen bidez dela beldurra. Eta hoi bai dela kaltegarria, Kaltegarria da beldurra, plaga bakarra dago mikrobiologo eta virologoen plaga. Eta horiek gaur eguneko zientziaren ikuspegi distorsionatu ematen dute, da ikuspegi interesatua. Hau da, industria farmazeutikoaren morroiak dira virologo eta mikrobiologia zen bakarrik ahotsa ematen zaie hauei, eta hauek dedikatzen dira esatera, oso kaltegarria izan daitekeela, beldurra izan behar dugula, kontu zibili behar dugula, kulpabilidade zentzua sartzen digute, hau da, sentitzen, esaten digute neurririk ez dugula gartzen, eta nik jende guztia ikusten dut tapatua, ikaratua eta tapatua, eta esaten dute, hala ere, gaizki portatzen ari garela, gazteak ostatuetan, hau da, zentzu gabekeri milaka, eta denez ez dago disidentzia ideologikorik eta politikorik zerengatik, zen aditu zientzialarien menpe jarri gara. Oso arriskutsua da. Ideologia politikoetan eztabaida egon daiteke. Politikaz hitz egin dezakezu, eztabaidatu ez du. Baina, zientziari buruz ezin da eztabaidatu. Hau da, eta zientzia gaur egun, interes gune, lehen aipatu ditudan, botere gune horien esku dago. Haiek finantziatzen dute, ikertzen den guzia eta egiten den guzia. Ez dut esan nahi honekin zientziaren emaitzak beltza da xuria direnik, baina zientzia horren erabilpena, nola erabiltzen den, zertarako erabiltzen den, emaitza batzuk edo beste batzuk ekartzen du. Eta kasu honetan helburu guztia zein da? Hain zuzen ere, munduko osasun erakundeak eta fundazio pribatuek medikamentuak eta xertoak masiboki eta mundu guztiari eman nahi dizkigute hemendik aurrera. Orduan, nolabait ere mundua konbentzitzeko xertoen beharra dugula, virusak, etorriko dira, esaten dut etorriko direla, 5 urtetik behin, 4 urtetik behin, hain zuzen ere beldur horrekin ja lortu dute
populazioaren parte handi bat, konbentzitzea, xerto hau dela COVID-19 dako soluzioa. Ez denean eta ez da inoiz izango. Gainera, ikusi behar du, badagola urrats kualitatibo teknologiko handia xerto hauen eraikuntzan. Horren arteko xertoak esaten zen, germen hori, infektibo hori, mutilatu pixka bat, ahuldu, esaten zen hila edo bizia, baina nola virusak ez dira hilak edo biziak, material genetikoa dira. Bizia izateko zelula bat izan behar da, unidade minimoa biziduna zelula bat izan behar da. Ordan, xertoaren beharra sinestarazi behar digute, eta horretan ikusi dute, orainikan populazioaren parte handi batek, esaten dugula, guk xertorik ez dugula behar gure osasuna kudeatzeko, ez. Eta ez dugula gure osasuna farmazeutiken eskutzi nahi zeren. Gaur egun, munduko osasuna, uzten balin badugu munduko osasun erakundearen erabakietan, azkenean gure osasuna farmaziei saltzen ari gara. Eta kontutan hartu behar dugu, medikamentu askok eta beren erabilerak ere bai, kalteak sortzen dituztela, denek badituztela bigarren mailako efektuak, eta xertoena gainera okerrago da, zeren xertua, lehen esan dizut, urrats kualitatibo hori dago, transgenia erabiltzen alea, orain arte erabiltzen zen teknologia bat, eta izan behar gara, ikusi dugu nola berez xerto baten orain arteko biologiak eta orain arteko zientziak 15 urteko prozesua behar balin bazuen, orain urte betez egin dute ja dena, ez. Eta hau susmagarria da, erabat, eta gero atera nahi duten xertoarekin ikusi dugu badoela eremu desberdinak, baina guretako antzezpen bat da. Egun proiektu abiatu ziren, edo egun eta 50, eta 6 egin dute aurrera. Eta ze pasatu da beste gainerakoekin? Nor gitze egiten du horretaz? Eta gero, hemen ikusi behar da, atzean dagoen trasfondo ekonomikoak. Nor du patente PCR-aren patentea, zenbat sortzen ari den horrek, noiz arte eduki behar gaituzten maskariakin, ez dakigu, maskarillak sortzen dituen kalteak, psikologikoak eta osasunen alditekoak isilduta daude, eta xertoren aldeko birologoek, mikrobiologoek, azkenean farmazeutiken morroiak, farmazeutiken propaganda batzordea, ez dira, justifikatzen dute neurriak, justifikatzen dituzte maskarillak, eta justo guztionek egiten ari dena da, gizarte hau menperatu, gizarte hau gaixotu, eta gizarte honen askatasuna murriztu ez. Gainera, inseguridadea eta kaosa sortuz, ekonomia suntsituz, eta hemendik aurrera, beraiek eraikiko dute, ekonomia saldo jartzen denean, turismo guzia, Estatu Espainialean dagoen turismo guzia jarriko da saldo, beste interes pribatu batzuk eta hor, txinatarrek ere oso interesatua daude, biztan da. Imperialismo txinatarra, imperialismo ekonomikoa da, ez dute inoiz gerrarek eraikitzen, baina munduaren jabegoa eskuratzen ari dira. Eta horregatik ikusi behar da, orain bapatean, Txinan, adibidez, pandemiarik ez dago, eta txertorik ez dute behar. Gainerakoek bai, behar dugu txertoa, hanez, tan sortu zen gaitza. Baina gaitzari ez dute beldurrik, ez dira txertatu beharrik, eta gu bai. Gure ustez, populazioarek, beldurrak ez digu uzten hausnartzera, nahiago desan nik hau elkarrizketa behingo du, batzuk ez duten entzungo ere, esango dute askoz paranoiko bat, edo negazionista bat, hori da sistemak sortu dituen hitzak gu definitzeko, eta gainerakoak parte handi bat zalantzan dago, ez dute sinetsi nahi gu izan gaitezkela olako plan baten biktima, ez dugu sinetsi nahi, zeren guk esaten ari garena da, hartaldea otsua zaintzen nahi dela, edo oilategia azeria zaintzen nahi dena. Eta nik nire hartaldea nahiago du zaindu, eta nire oilategia nahiago du zaindu, egiten dudan bezala, eta nahiago dut nire osasuna zaindu txerto transgeniko bat hartu baino. Eta gu gainera badakigu farmaziak eta medikuntza nagusi den medikuntza alopatikoak edo
txertoetan eta medikamentuetan oinarritzen dena, eta mikrobioak eta virusak gure osasunaren gaitzen iturri direna defenditzen duena, badagoela hortaz aparte medizina eremu zabal bat, gizakiarekin hasi den medizina eraman zabal bat, isilduta dagona. Baina hor badaude soluzioak. Fitoterapian, Artemisak, badira hauniz erabilpen, hauniz terapiak egokiak, eta baita ere daude terapia oksidatiboak. Zabalduta dagona munduan, erabiltzen ari direna, baina medio ofizialetan agertzen ez dena, inkluso isilarazi nahi dena, ez? Eta hori dira, terapia oksidatibo horietan, daude ozonoterapia, klorodioksidoa, eta baita ere hidrogeno peroksidoa, ez? Orduan, isilduta daude haunin soluzioa, hau da gu birus honi zer den argitu behar da gainera esaten dugu, zen gaixotasunaren iturriak izan daitezke diversoak, eta iturri mikrobiologikoaz gain izan daiteke iturri fisikoa. Ez gu defenditzen dugu, personen gaixotasun gehienak jatorri emozionala izaten aldute, beldurra esan dizut kasu honetan, elikagaien jatorria izan dezakute, azkenean gu nola elikatzen garen, gure osasuna horren baitakoa da neurri handi batean, baina gero dago kontaminazio ambientala, edo estres ambientala, eta hor sartzen dira, erabiltzen diren herbizidak, kontaminazio atmosferikoa, kontaminazio elektromagnetikoa, eta horregatik esaten dugu, bosgearen kasuan ere, moratoria beharko litzatekela, herrialde batzutan egiten den bezala, ikusi arte, ikerketek zer dioten kontaminazio hori buruz, osasunean zer eragina duten. Zenen, orain arte, telekomunikazioen ingenieriak defendatzen dutena da, onda ez ionizanteak direnak, ez dutela efektu termikorik besterik sortzen pertsonen osasunarengan, beraz ez direla kaltergarriak antenen hurbiltasunarik ez balin badago. Baina badaude bertzeuniz ikerketa korrelazionatzen dutenak, adibidez, COVID-19 kasua eta bosgearen edadura, ez. Horren badira uniz ikerketa, baina beti ateratzen dira prentsa nagusian, eta badakigu prentsa nagusia sistema informatibo horiek erantzuten diotela lehen esan dizuden interes berberari, baina gainerako prentsan ere ez dago iritzirik, nerea bezalako iritzirik, edo gu bezala pentsatzen duen jende honiz, eta tartean profesionalak asko, medizinako profesionalak, ekonomiaren profesionalak, beraz nik esaten dutena ez da abeltzain batekan mendian galduta dagoen hartzain baten iritzia, errespetagarri nahi duritzen zaidana, bestalde, ez? Jende sanuena mendian bizi delakoz, sanuena osasun aldetik eta buru aldetik. Zeren gaixotasun gehienak, gizarte zibilizatuaren gaixotasun gehienak guk sortu da ditugu. Gizarte zibilizatu okzidentalaren gaixotasuna, horregatik Afrikarrek parra egiten digute, aipatzen digunean koronavirusa edo COVID-19, parra egiten digute aurpegira. Eta esatute, gizaki xuri zibilizatuaren gaixotasuna dira. Depresioa, minbizia, guk gere buruari oparitzen dizkiote, eta hor nor jaten dute, depresioa, minbizia, gaixotasun arraroak, azkenean da zirkulo bizioso bat, eta farmazeutikak eta gaur eguneko medizinak hortik jaten du. Orduan, egokina izango litzateke lehenik, bai alderdi politikoek, alderdi sindikalak eta osasuna zer den ikasi bagenu, kultura bat zabaldu behar delako osasunaren kultura eta ez gaixotasunaren kultura. Osasunaren kultura zabaltzen dugunean, lortuko dugu bukatzea perbersio honekin, eta lortuko dugu bukatzea batzuek duten boterearekin, zen azkene honek eramaten gaitu munduko estatus batera non persona batzuk aginduko duten gainerako guztiengan, ez. Eta hori da eskertzen dizuet aukera emateagatik, gai honek ditu hainbat atal, hainbat arlo, geopolitika dago, ekonomia dago, osasuna dago, eta emango liguke orduak eta orduak hitz egiteko, ez. Eskertzen dizuet, bederen ez delako zoikoa, osasuna eta eskubideak deialdi bat egin zen Euskal Herrian Arantzazu elkartzeko,
prentsa agerraldi bat egin zen, agertu zen zerbait, ekitaldia egin genuen eta inon ez da ezer agertu ez. Sintomatikoa da nola tratatzen nahi gaituzten euskal medioek ere, eta gu parte hartu dugu, eta parte gara medioien gan, baina antza denez ez dago bertze iritzi baten dako lekurik, edo bertze pentsamolde baten dako lekurik. Horrekin erran nahi du zenbatetaraino asimilatua gauden, adituen diskurso ez, zientzia horien diskurso ez, etengabeko garapena, zenbatetaraino sinetsi dugun, eta ikusiko du etorkizuneko munduak, ez da mundu materiala izaten al, mundu konsumista izaten al, mundu espiritualago bat izan behar du, non personak askeago izan behar dugun, menpekotasun gutxiago izan behar dugun, ez digut esan behar hainbeste gainetik zein behar dugun, eta non pentsamendu kultura bat berria sortu behar den, pentsamendu politiko berri bat sortu behar duen, zeren gaur eguneko sasi demokrazia, gaur eguneko sasi partido politikoek, gaur eguneko ideologioek, ez diote erantzuten etorkizuneko eraiki nahi den munduari. Azkenean ikusten dugu disidentzia kontrolatu bat dagola, mugimendu alternatiboak ez direla alternatiboak, jatera ematen diote sistemari, eta nahi baldin bada etorkizuneko mundu bat eraiki ezin da oinarri hauetatik abiatu ez. Bertze pentsamendu kultura batetik abiatu behar da, eta hor osasuna zer den ikasi behar dugu. Osasuna ezin da farmazeutikaren, gure osasuna ezin dute farmazeutike privatizatu zen, hori ikusten ari gara. Azken honen ondorio izango da, bai hezkuntza eta bai osasuna publikoak eta desegin egingo dira, eta eremu pribatu batean sartuko gara era batez. Zoixe. Hori da zure ikuspuntua, egoerari buruz. Bai. Mila gauza dituzu. Bai, azkenean, abeltzaintzatik nik ikusi nuen aberekin guk ez dugu albaitaririk behar, gure hartaldeketa zaintzen ditugu eta gure ezagutzarekin moldatzen gara. Azkenean ikasi dugu aberen osasuna da nola tratatzen dituzun, ez? Eta ongi tratatzen bali badituzu eta zaintzen bali dituzu, gaixotasunak askoz gutxiago dira, ez? Eta abelatzkuntza ekologikoa hortan oinarritzen da, ez? Orduan, hori estropolatuko bagenu gizartera garbi dago. Guk jakingo bagenu, gure osasuna nola kudeatu, farmazeutikak agian sobran egon daitezke neurri handi batean, laguntzen dute, ez? Karo baietz, esan dizute beharrezko produktuak sortu dira aurre egiten dietenak, baina bertze bada haiekiko menpekotasun erabatekoa, ez? Hor, ekilibrioa edo bilatu beharko litzateke. Bai, dudik gabe, eta bertze mundu bat eraikitzeko ezin gara oinarritu munduko osasun erakundeak eta olako erakunde batzun buru jabetza behar dugu, herrialdeek, komunidadeek, herriek, eta ezin dugu mundu mailan agintzera jartzen balin bagara, eta gertatzen nahi da, multinazionalesko jartzen balin bagara, izan behar gara inteligentzia artifizialaren dako bazka, ez, azkenean, eta galdu behar dugu gure askatasuna, galdu behar ditugu gure eskubideak. Eta hori da aldarrikatzen genuenean arantzazun, osasuna eta eskubideak, osasuna eta askatasuna. Behintzat hor, batu zinetenean, ikusiko zenuten badagoela ere jendea horrela pentsatzen duen eta nolabait elkartzen nahi. Realitatea da, eguneko, hain zuzen ere, eguneko 80 bat edo porzentai handi batean, sinesten du erabat telebistak eta egunkarik esaten dutena, eta hori balakigu gizakia ikertu zituzten lehenbiziko ikerketek esaten zuten jendea manipulatzen altzela telebistarekin eta egunkariekin, sistema informatiboekin. Eta sistemia informatibo horietan existitzen dena da egia, eta hor agertzen ez dena ez da existitzen ez da egien. Eta berdin sistema beraz segitzen du internet eta bere berifikatzaileekin. Interneten verifikatzaile batzuk esaten dute zer den buloa, zer den gezurra eta zer den egia. Esaten dutenean da, beraie interesatzen zaiena dela egia, eta beraie interesatzen zaiena gezurra dela, ez. Orduan badakigu, etengabe irratietan, etengabe telebistan informazio bera, azkenean esan zuen Googlesek,
propaganda ministro naziak esan zuen, gezurra behar den aldietan egoki kontatuta egia bihurtzen zela. Eta gaur egun informazioan ari zareten guztiek, esaten ari zaretena, da relato ofiziala, gobernutik bidaltzen dizkizueten datoak, eta nik esaten dut, zein dago gobernuaren atzean? Gobernuek guk hautatzen ditugu, ero beste norbaite jartzen ditugu han guk boto eman diezaiegun. Niretako partido korruptuak eta ustelak dira Espainia estatukoak. Eta ala ez direnak sartu dira sistemaren joko horretan, joko antzu horretan. Eta bitartean, eskubidea galtzen ari gara, eta politika egiteko molde honek, era honek, ez du balio erantzuteko etorkizuneko gizarteari. Esaten dizuten, sortu behar da kultura, pentsamolde, ideologia berri bat, non etorkizunean gure gizakien bizitza beste era batean bermatuko duen. Hala ere ez, imaginatu familiar bat galdu duen, COVID-agatik galdu duen norbaiti nola esango diozu ez sinisteko guzti hau. Ez, karo, gaixotasunak hor daude, beti egon dira, pertsonak beti hil dira, hilko gara, heriotzarekin oso harreman txarra dugu. Eta ikusi beharko dugu, erlijioa zeragin duen, pertsona guziek ikasi behar dugu errealitate hori onartzen. Bizia, heriotza, biziaren partea dela. Orduan nik esaten dut, zu gaztea balin bat zara, osasuna duzu, zaindu behar duzu zure osasuna, eta ez duzu beldurrik izan behar. Heriotza etor dakiguke noiz nahi, eta ez behar bada desio dugun heriotza. Istripuaz izan daiteke, edo sufrituz egindako heriotza bat. Hoi COVID-arekin edo COVID-aren aurretikan. Eta gaixotasunaren jatorriak milaka dira. Guk ez dugu, nik ez dut ukatzen virus batek sortu duenik, baina ez dut afirmatzen virus batek bakarrik sortu duenik. Adibidez, bersio ofiziala zalantzagarria da. Gainera, ikusi behar da munduko osasun erakundeak eman zituen aholkuak kontraproduzenteak zirela. Ez zuten autopsiarik egiten uzten, eta autopsiarik ez baduzu egiten medizinan, ez dakizu gaixotasun horrek sortzen dituen kalteen aurrean nola jokatu behar duzun. Eta deskubritu zuten, mediko italiar batek desobeditu zuelakoz, deskubritu zuen, hain zuzen ere, gaixotasun arnaz aparatori ez egokion gaixotasunaz gain, gaixotasun sistemikoa zegoela hor, eta tromboak bazirela. Eta horrei esker jakin zituzten tratamenduak egokiago egiten eta ikasi zuten respiradero famatu horiek batzutan kontraproduzentea zirela, baina mediko italiar horrek ez balu hori agertu, hildakoak askoz gehiago izango ziren. Gainera, badakigu, gaixotasun hau ez dela hilgarria kasu askotan. Hor daudela terapia oksidatiboak, eta gainera, medikuntza alopatikoak ematen dituen aukera badira mediku batzuk, hor ditugu El Salvadorren, hor ditugu Kuban, baditugu esperientziak, non ez duten halako hilkortasun tasarik egizan, oso hildako gutxi izan dituztenak, eta medikuntza alopatikoak, fisiologia patologikoa apuntatuz, eta karo, erabiltzen zituzten antiinflamatorioak, kortikoideak eta antibiotikoak. Hemen, aspirina bat eman, edo parazetamolo eman, eta uzten zuten jendea etxean. Eta gero, medikue berek onartzen dute, sartu zen psikosiakin, irauten duen psikosiakin eta beldurrakin, gierran ikusi behar da, funtzionatzen duela medikuntzak eta ospitalak eta funtzionatzen dutela protokolo batzuekin eta gainetik ematen diten, eta txinatik eman zen gaixotasun hilgarri kontagiosoa eta onartzen dute, hauniz mediku galduta zeudela, ez zakitela nola jokatu, eta gero beste batzuk esan digute, beren ezagutza aplikatu ezkero, beti egin izan duten aplikatu ezkero bizitza gehiago salbatuko zirela. Gero azterketa oso luzea da. Gaixotasun honek, esaten du, martxoan eman zena, ordu ezkeroztik broteak eta rebroteak eta hori ez da zientzia. Hori zer gertatuko da? Horrein gertatuko da, txertoaren gripea biderkatuko dela, askoz ere jende gehiago txertatu nahi dute gripeaz, helburu horietako bat hori da. Jende gero eta jende gehiago txertatzea gauza guzietaz. Eta ikusiko dugu, txerto hori hartuta gero, aurtengo neguari dagokion, zen urte estazionalak izaten dira gripe hauek, gripea bestea ez omen dago, etorriko da, baina dena izan da COVID.
dena izanen da COVID. Zuzen ere, eta hor ikusiko du, ze hilkortasun tasa dagoen, ze afektuen, baina datuen manipulazioa ere badago. Eta datuak ematen direnean komunikabideetan eta prentsan eta azalpenak eman behar dira, eta konparaketak egin behar dira. Eta hori ez da egiten, ematen dira datuak, beldurtzeko, baina inongo kontrasterik gabe, inongo konparaziorik gabe. Adibidez, pandemia urtea da 2020, baina estatu Espainiarran mailan, baina 2019an eta 2018an asko zildako gehiago egon ziren. Aurten baino pandemia urtea izan gabe, ez? Orden, distorsionatzen zaigu, esanez, COVID-19 dela gure hiltzen algaituen gaixotasuna, baina benetan jendea hiltzen ari da, desatenditua dagolakoz, COVID-arekin dagoen psikosiakin jendeai tratamentuak atzeratzen zaizkie, eta jende hiltzen nahi da minbiziakin, jendea hiltzen nahi da, batez ere gaixotasun kardiobaskularki infartoekin, eta bertzain bat gaixotasunekin, hain zuzen ere, osasun publikoak COVID-a dagoenez geroztik ez duelako zegoki funtzionatzen. Ikusten ditugu nola atera diren medioak ez direlako ez jartzen, nola atera diren kalera, medioak ez daudela, azkenean osasun publikoaren egoera ez da osasunsua. Eta personen aurrean eran balimendik erraten dutena da. Gaztea balin bagara, badugu abantaila hori, gure osasuna, gure bizitzan, gure zelulak regeneratzen dira eta indartsua delako. 80 urteko persona batek badaki etzaizkiola gelditzen 50 urte bizitzeko. Eta badakigu adin horretan, hain zuzenen arrisku gehiago duzula beti gaixotasunak izateko. Baina iritsi balin bazara 80etan ni potzik egongo nintzateke. Gaztea balin banaiz, indartsu egon baruzu, eta 80 urte izango banuen, esagunen, ni bizitza bat egin dut. Hemendik aurrera, dena da propina bat, nire ikuspuntutik. Dena da, bersara idut, dena da ona. Ni 80 urte betezkeraz nien beldurrik izango gaixotasunei, inongo gaixotasunei. Ez genieke, heriotzarekin bertzea harreman bat behar dugu. Zer nahi zuzen ere, gure beldurra da beraien boterea. Eta hortan egiten dire indartsu. Zuk ez baduzu beldurrik, inork ez du botererik zugan. Eta horrein zer dugu, gizarte bat ikaratua, psikotizatua. Eta amen esaten diegu, handik heldu zaizkigun mezu guziei. Baina horregatik, gure beldurra da beraien boterea. Eta frogatu dute, ze indarra daukaten, ze botere duten. Baina hala ere, mesfidatik gara txertoekin, ez? Eta orduan, orain kanpaina gogorra etorriko da negu honetan komunikabide guztiek PCR-ak erabiliko dira, non ja lortzen duten gutxi gora bera porzentai alto batek onartzea xertatzea beste remediorik ez dagoela. Baina nik esaten dut, dinamika honetan jarraitu ezkero, zentzu komuna erabiliz, PCR-ak noiz arte, virusak noiz arte, maskariak noiz arte, xertoak noiz arte. Hau da, dinamika horrekin, egoten algara, hilabeteak, urteak. Zentzugabekeria ulertzen duzu ez zentzugabekeria duen, noiz inseguridadeak sortzen du beldurra, eta hori da gainditu behar duguna da. Beldurra gainditu behar dugu, pentsatzen hasi, informatzen hasi, eta hautsi behar dugu irratien etengabeko bombardeoa. Zeren begiraz esaten du, txibitena oso sintomatikoa dira. Esaten du, que no nos tiemble la mano, que no os tiemble la mano. Ez? Erabakiak hartzerakoan. Zergatik dardara egiten die eskuak? Badakitelakoz ez direla personen osasunaren gatikai, gobernariek. Badakitelakoz ez direla zuzen nahi. Partido Sozialistak erantzuten dio Solanaren fundazioari. Solanaren fundazioa medikamentuak eta bakunak promozionatzen ari da mundu mailan. Eta Solana da, soen agintzen duen antza denez. Eta komite de expertos delakoa ez dituzte azaltzen. Erabakiak hartzen dituzten non dago espertoen komite hori. Jakin nahiko genuke, zeinek alokatzen duen Espainiako gobernua? Zer dagoen atzetik? Dirua nora doan? Krisi honekin dirua nora joan dan eta non sartu duten? PCR ekipoak noiz ekarri ziren? Informazio asko eman ligukete, eta ikusiko genuke nola hau ez den improvisazio bapateko bat eta gaizki egindako zerbait, baizik eta aitzinetik antolatua den zerbait. Guretako garbi dago, horregatik etorri gara ona eta komisio personaletik, niri berdin zait gutxiengo batek hori pentsatzen balin badu, baina ni informatzen naiz
alduten neurrian, eta beldurrik ez dut izan nahi, eta aske sentitu nahi dut, eta horregatik esaten dugu osasuna eta eskubideak, osasuna eta askatasuna. Eta zoritxarrez, beldurra nagusi da, eta beldurrarekin burmuinek ez dute funtzionatzen. Bueno, guk hemen xalon jasotzen ditugu iritzi guztiak. Bale, pozten naiz, ez delako salbuespena zaretelako neurri handi batean. Ba, ez dakit ja bukatzeko... Bai, nire aldetik oso ongi, bai. Ba, mila esker orduan kontatzagatik pixkat zure ikuspuntua, eta nahi duzunera arte. Bai, nahi duzun arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, Kris Aixa, konfineko kidea dugu hemen gurekin platoan. Kaixo. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo nago, bai. Konfinetik, larun bat honetan 7. topaketa morea antolatu duzuek, Oreian, eta zer da konfin? Pues konfin da Nafarroako emakume eta edo feministen elkarteen federazioa da. Benetako berdintasunaren eta emakumeen eskubideen alde lan egiten duena. Parte hartzeko espazio bat eskaintzen diegu, haien bizitza asoziatiboan lagundu eta laguntzen diegu, eta sare asoziatiboa sustatzen dugu. Genero aldarrikapenetan eragin handiagoa izan dezaten. Eta zer egiten da topaketa hauetan, zein da helburua, zer ikasten da? Bistan da COVID-19 pandemia, honek emakumeek egunera eta emakumeen eta elkarte feministen egoeran aldaketa ugari eragin dituela, eta horri aurre egiteko aurreikusita dauden politikat ezagutu eta aztertuko ditugu. Bai estatua eta bai Nafarroa. Parte hartzaile artean ikasteko momentu bat da. Eta aurtengo edizioaren leloa zein da? Emakumeen elkartea Nafarroako berraktibazioa, elkarteek krisi honek esperientzia propia izan dute. Eta ziurazki proposamen ugari dituzte berdintasuna eta emakumeen eskubideak berreskuratzeko. Desberdintasunak okerrera egin baitute. Ze jarduerek osatzen dute topaketa hauen programa? Bai, lehenak Elena Saura eta Ruth Iturbiden marko bi hitzaldi bikainak. Eta bigarrena Nafarroako 4 elkarteen esperientzia taula. Laurentzi Pirineoak, Dekumas, La Ribera en femenino eta Feminista de Mendavia. Eta pandemiaren inguruko esperientzia propioa kontatuko digute, eta zer ondorio izan dituen haien elkartean. Eta hirugarrena bideo bat ludikoak reivindikatiboa, eta azkenian gaiara buruzko lantaldeak elkarten guztien artean urteak daramatzagun. Nafarroako agenda feminista zabaltzen jarraitzeko, gainera kafetxo bat eta geho janariarekin segurtasun eta higiene arauak betetzea. Nori daude zuzenduak? Nor suposatzen da joan behar dela topaketa hauetara? Urterako topaketa da Nafarroako emakume eta feminista elkarten guztientzat eta genero berdintasunaren inguruan interesa duten emakumeentzat. Eta apuntatzeko zer egin behar da, noiz eta nola eman daiteke izena?
Salbuespenezko egoerak direla eta aurten 50 lagunera mugatu behar dugu edukiera. Izen ematea zabalik dugu hilaren hasieratik, baina dagoeneko gainera iritsi gara. Oso ezaguna den bilera delako. Orduan, eta Koreiara joan ezin direnek nolabait jarraitu dezakete topaketa honetan egiten dena? Aurreko urtean bezala topaketaren jarraipena gure Confin Facebooketik streaming bidez egin daiteke. Nahi duena gure Facebookera joan eta linea ikusi beharko luke. Eta COVID-19aren egoera guzti honek zailtasunak suposatu ditu hau antolatzeko eta aldatu behar izan dituzue ala berrikuntzaren bat, Jarri? Bai, Confinen hainbat uste teknologiaren aldeko apustu handia egiten dugu. Eta beraz, gure jarduarekin jarraitu ahal izan dugu. Naiz eta administrazioak adieraztiko epeetara egoikitu. Aurretik bilerak eta proiektuak pertsonalki egin ditugu. Orain modu elektronikoan, baina erantzuna positiboa da. Eta bukatzeko, zer aipatu edo ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuke? Gustatuko litzaidake elkarteak eta emakumeek antolatuta egon behar dute. Elkarrekin lan egin eta sarean lan egin behar dute. Emakumeek partekatzen dituzten premiazko arazo oso konplexuetan eragin handiagoa izateko. Confin Federazioaren barruan elkarrekin aurregin eta egin dezakegu. Elkargune eta aldarrikapen espazio gisa, gero eta gehiago baitago Confinen. Orduan, joateko ja ez da plazarik gelditzen ez, baina Facebookean jarraitu dezakegu. Bai, oso ondo. Mila esker, zuri, berri ematera. Zuri, egon izan, mil esker, eta horri gaitik. Bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea,
hausnarketa, konplizitatea, jakin mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain asteburuko agenda errepasatzera. Igandera arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. Jarduera guztiak doainik dira, baina lehenagotik online izen ematea beharrezkoa da. Horretaz gain, igandera arte ere, edizio liburu eta disko azoka ospatzen ari da Gaztelu plazan. Gaur, bestalde, Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6etan, zurginaren ipuina aurrentzako antzerkia egonen da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Gainera, gaur ere, Xaxardi ipuin kontaketaren 2 saio egonen dira Barainaingo udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Lehenengoa 5:20 gutxitan izanen da eta bigarrena arratsaldeko 6etan. Eta bukatzeko, bihar aurrentzako ilargiaren atzean antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Arratsaldeko 6:30etan izango da eta sarrerek 6 euroko prezioa dute. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta asteburu ona pasa. Jagoba publikoa naiz, 50 urte beti behar ditu datorren astean, eta eskultura munduan sartu naiz, baina hori dela denbora gutxi. Erratzun, erosin nuen etxe bat, eta konpontu nuen, hainitz konpontzen, eta hango bakearekin, eta, betitik izan dutola da nahi nuela egin, baina denborik ez, eta krisisakin taula, hasi nintzen, probatu nintzen, ez nuen, eta horregatik sartu nintzen mundu honetan. Autodidakta total, hasi nintzen hor, beti zurakin taula beti izan dut harreman bat, eta hasi nintzen gauzak egiten, eta nahi nuena zen nire barneko gauzak atratzea eta nuen nahi kondizionanterik edo orduen ni hasi nintzenean ez nuen ikusi ja. Eta orain badire pila bat, baina nola bat erteko nola ez dut erran, ez dakit. Iten dutena zurzarrekin gehien bat, zurzarrekin, zure botaiakin, etxe barne, etxe ondoko basoan diren zuaitzekin, eta zur bakoitzekin zurak erten duena, zurak erten duena edo zer puzten dioten horren arabera egiten dut. Horregatik dena da
desberdina, arroz desberdina. Pues da egunero edo astero edo hilabetero edo beti nago pruebak egiten, eta hori nire ustez izanen da betiko. Gehien bat sentikorra, arron sentikorra. Sentitzen dut edozein gauz txikia, ikusten dut zur bat edo egurra edo harri bat edo burdin bat edo edozein gauz, eta ematen kriston sensazioak eta nire ustez nahi oso sentikorra. Kultura hau hasi nintzenean ikusten nion gorputz bat zen sustrai bat, aritz baten sustrai puska txiki bat, ez duela duzkako printzipioz, baina azkenan ikusi nion eta hasi nintzen modelatzen pixka eta atraten zela purdi bat eta bularra, baina ikusten nion ez zirela atratzen titia, neska baten titia, orduan erran nuen egiten diot mutil batena, eta zura zeukan 3 punta, ikusten dela 3. hemen bertze alde hortan, eta txonpisket, hola, eta azkenean egin nuena zen, historia bat egin, alde honetan da, gizonaren pitilina eta bizkarra neskan batena, eta bertze aldean da, neska baten purdia eta gizon baten bularra, eta horren araberaz erran nuen, hori izaten alda, eta postura hortan egin nuen hori, LGTBI kolektiboaren omenaldi bat bezala, ikusten denez delako sexo guztiak alderantziz jarritak eta posizio batean gogorra delako mundu hontan ari da konpontzen, baina gogorra da nola dagoen eta injusto da niretako eta horregatik nuen hori eta konten geratu naiz hori lortzeagatik gaula zen. Hartzea zurak eta lehenik garbitu ongi eta gero begiratzea eta harreman bat sortzea bion artean, batzutan sortzen da aste batean, edo egun berean, edo bertze batzutan 2 urtetan. Baina hori da, ez dagoela modu bat berezia egiteko lana. Beti ez. Askotan bai, baina bertze batzutan geratzen nahi, ez dakit, beti badago zerbait igual, ez da komplikatu txamar da.
Bueno, pues, normalki uzten ditut, eta gero, eta denbora bat paskuita, normalki uzten dio non zegon nik usten nuen gauz zarragoa edo ez zitzaidan gustatzen, eta azkenean lortzen du hori azkenean akitzea ongi. Bertzenaz ez dut uzten du edo egiten dut beste gauza edo botatzen dut. Pues, ez dagoela, nik usten dutenez, badira hainbeste aldiz dela zerbait reivindigatiboa edo, baina hori, bizi momentuko gauza dira, eta nire bizitzako, nire sentimentuko gauza momentuan. Bueno, Nafarroan edo edozein lekutan, zaila, laguntzak ez dakit nire ustez gutxi edo ez da erresa. Da hori behar duzu gogo asko eta afizio asko jarraitzeko gauzokekin. Arrontzaila, erpendu bezala, zizunela fronta, baina ez da, ni behin ez nahi bizi ez diturekin. Gustatzen bazaio, aintzina, gainera da droga bat izala, azken zara eta gero ja ezin dut utzi, da gauz bat barnekoa eta ja sartzen zarenean guztian erute zaila da. Orain momentuan nago hemen Muebles Perezen zen lehenago, eta orain konpotu pixket iteko esposizio hau, Ferran Korrostidioekin, margolaria, eta momentu zeren. Eta beti egiteko, gero igual datorren urtean, bertzeleku batean, baina normalki egiten dute urtean behin pien Elizondon. Eta etxean igual batzutan izaten dut, gauzak erakusteko, baina nahi dut etxean euki esposizio txiki bat, nahi badu batea ikustera, baina hori izanen daia datorren urterako edo.